zuretzat zer suposatzen du eutanasiak? Aukeratu alizatea. Nire bizitzai bukaeran noiz eman behar dioten. Aukeratu alizatea. Oraingoan aurkezten dugun saioa ez da guk bilatzen genuen saioa. Guk nahi genuelako eutanasiaren bidea aukeratu duen pertsona batekin azken orduak edo azken egunak egitea eta hori grabatu alizatea. Baina oso zaila da, momentu oso intimoak dira, ez? Orduan saiatu gara, horretara ahalik eta gehien hurbiltzen. Eta horretarako bi protagonista aurkitu ditugu, nik uste oso ondo azaltzen dutenak zer bizitzen ari diren edo zer bizi izan duten. Alde batetik Eider, bera da ELA gaixotasuna duen irakasle bat, eta berak kontatzen digu nola hartu beharreko erabaki guztiak, ez? Bestetik daukagu Edurneren kasua, bere amaren eutanasia kasua da. Amarekin bizi izan du prozesu guztia eta berak kontatzen digu nola eraman zuten aurrera haien etxean, ez? Etxean, goxo-goxo, aitarekin batera, kasu honetan protagonistek behaien momentu intimoenak konpartitzen dituzte gurekin. Eta hor saiatu gora, nik uste lantalde osoaren lana izan dela, behaiekin tonuan jarri eta ahalik eta modurik goxoenean elkarrizketa horiek aurrera eraman ahal izatea. Beti ere, errespetu handiz eta jabetuz ze eskuzabalak izaten ari diren gure protagonistak, ez? Ze eutanasia zer den badakite ondo eta gurekin konpartitzeko prest daude, ez? Eta hori ez da bat ere erraza, gu bereziki eskertuta gaude, ez? Malkoren badago saioan zehar, logikoa den moduan, ez? Baina, batez ere eskuzabaltasun handiz egindako elkarrizketak direla uste dut, eta gu haien mailara jarri gara batez ere intimotasun eta gozotasun hori ziurtatzen ahal egin zen. Martxoaren 24 honetan ez ahaztu, duintasunez hil. Urranditan beti bezala, ETV baten 10:04 aurrera.